Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zarta. Upela, upela, nork dauka upela? Begira laguntxo, gaur benetan itxura penagarria daukat. Zoragarri zaude baina. Milioi bat banana baino itxura hobea duzu? Benetan? Ez alduzu uste behar bada pixka bat liraindu behar nukeela. Itxura zorroztu edo? Bizkarreko hilea pixka bat moztu agian? Belarra mosteko eta 2 ordu espada buzkazu? Ez. Ai, Didi. Bazkari formala agindu nion kandiri. Ezin naiz agertu tximinotzar hilatsuaren itxura honekin. Baina zu tximinotzarri letxua zara, Donkey Kong. Ez kezkatu, zebu izan eta kitxo! Alegia, sekulako tximinotzar hilatxua! Izugarri gozoa. Hain da ederra. Gustuko duzu? Banana da burginon erara! Zer? Banana burginon erara! Zer? Banan... berdin dio. Lekua dago hemen nahi baduzu. Esaten ari nintzen. Hau, banana... Bluster, nola aurkitu gaitu honek? Kandi! Uste dut amaitu dela bazkaria. Ara, hamaika ikusteko jaioakara. Zer da, bazkari formala? Ez atzara zure oiko esparrutik urrundu, Donkey Kong. Ez jaramonik egin. Zer nahi duzu, Bluster? Batetik bestera ibili naiz zure bila. Nagusia naiz, eta nagusiak dio amaitu dela bazkaria. Itzuli lanera! Ez baduzu. Nirekin piper egin nahi behintzat. Bizarrera bananas lamerren kontzerturako, zu eta biontzat bakarrik. Ez da pentsatu ere. Ez, mil esker. Bazkaria amaituko dut Donkey Kongekin. Horixe. Zer raio ikusten duzu tximinotzarri letxu honengan? Tira, bera, zera... Esan ba? Tira, bera, tximinotzarri letxua da. Eta zu ez. Bera tximinotzarri letxua da, eta zu ez. Hori baldin badakandik nahi duena, hori sebera edukiko du. Orain kandieratu egingo da nirekin. Ezin modernoago jarri naiz, puntako modan. Haren ametxetako harra naiz. Kaixo, Kandi, zer deritzozu? Bai, Lastantxo, begiratu ondo arretaz. Bluster, ze arraio da buruan duzun hori? Puntako azken moda da, bananas lamerrek darabiltena, guk tximino hiletxu guztiok darabilguna, eta baltzatoz orain nirekin. Ez oixe, ez da hori zure benetako hilea balitzere. Entzun, Bluster, ni kongo-bongoko nagusi izango denarekin irteten naiz, Donkey Kongekin. Donkey Kongekin, ederra! Zer egiten du ba horren berezi? Kristalezko kokoak! Barrura sartuko naiz isil-isilka. Eta hemendik alde egin koko hartuta. Kandi niretzat eta Donkey Kong kaka. Bluster kongo-bongoko jaun bihurtuta. Horra tranquilotan tximuzarra, kokoa eskuratuta nirea da indarra.
Beti nahi izan dudan guztia, begi aurrean daukatau gutizia. Errazegia izan da, neu naiz nagusi, Donkey Kong oiuka nahi duke ikusi. Oi ama, ameska iztoa! Cranky, esnatu! Cranky, esnatu! Berri garrantzitsua izatea espero dut. Dala da, Cranky, oso garrantzitsua. Tira, orain ergalkeria dirudi. Kontua da, amesgaizto izugarria izan dudala. Baten batek kristalezko kokoa lapurtu du. Zuzen zabiltza ergelkeria da. Kokoa zainpean baitaukategunean 24 orduz. Begira. Ez dago! Wow, harrigarria. Ametsa egiazkoa izan da. Krokoputz eta bere muskar zantarroiek izan dira. Zer da hori? Txarteltxo bat. Baten bati erori zaio. Arrastoa da. Ez, txarteltxoa baino ez da. Bluster upellantegia. Bluster kon lehendakaria. Bluster! Tximinok irten baboalakoa, Pepe Lerdorrek ez daki arrisku bizian jarri gaituela. Kokoa berreskuratu beharra daukagu. Aizu, Kandi, hemendik aurrera neu naiz bananatzale nagusia. Kongo-bongoko buru izango naiz. Bai, Bluster. Ez didazu sinesten? Tira, begira zer daukadan gozatu begiak. Kopia bikaina. Ez kristalezko kokoa! Antxe dago Donkey Kong, banoa! Hartu! Bai, lasai laguntxo! Neurea da hori! Kandi, hartu! Zer? Upel horretan dago! 0-0 zazpi upelean! Oh, ez! 0-0 zazpian, ez? Kanpora bidaltzekoa da hori! Koetean sartu da! Geldi! Egon! Berandu da Donkey Kong! Abiatzera doa! Badoa! Joan eginda! Aizu, Donkey Kong! Donkey Kong? Ez! Ez kezkatu nitaz laguntxo! Ondo nago, ia harrapatu dut. Blusterren errua izan da hau guztia! Hastak irten baborrek beti gauzak nazpilatu behar, eta guk gaizki utzi! Ahaztu orain, Bluster. Kristalezko kokoa berreskuratu beharra daukagu. Nola! Joan eginda, egan zerura! Krankik beti esaten du, gora egiten duenak... Bere ere etorri behar du! Barkatu, Benorren maiestatea. Dagoeneko hemen txaudete, non dago kokoa? Tira, gure tropek ezin izan dute oraindik harrapatu, baina zer? Ura eskuratzeko agindu dizuet, beraz... Eskurazazue, beharrezkoa dut, nire asmakuntza berriarentzako energiturri hobezina da. Baina, espioiek esan didate kristalezko kokoa galdu egin dela. Galdu? Ziur zaude? Espioiak ez dira inoiz okertzen. Azken aldiz ordu batean ikusi dute, gero orbitan jarri dute upel koete baten bidez. Helmuga eta eginkizuna ez dakizkigu. Eta zehar raioren zain zaude ba, aurkitu noradoan eta zoazte bertara. Kristalezko kokoak indarra emango dio nire upel sateliteari. Orbitan dagoenean egundoko makina espioia izango da. Eraz, mugitu! Bai, orentxe, jauna! Eta ez utzik egin, klump! Eta zer nolako misioa bete behar zuen jaurtitako upel horrek? Misio sekretua. Tira, Bluster, esaiguzu. Orain kongo-bongo oso arriskuan dago, zuk kristalezko kokoa lapurtu duzulako. Esan non dagoen. Eta zergatik esan behar dizuet? Bestela astinduko zaitu dalako agian. Bai, jakina, orduan zuek eroi gisa agertuko zarete eta ni ergel geratu. Dagoeneko, ergel geratu zara. Atxeden ordua. Ustazu, Donkey Kong! Gaur ikasa aurkituko dugu! Ezer gertatzen bada zeure errua izango da. Ez izan horrelakoak.
Ederki, laguntzatxo bat emango dizuet, bilatu hondartzan. Mundiala, laguntza pikaina. Hondartzak kilometroak eta kilometroak ditu. Bat, kroko, gani! Klub! Zer nahi duzuen igandik? Kristalezko kokoa! Baina nik ez daukat, zera sekulara ez dut eduki. Ikusi ere ez dut egin. Gezurra! Lantegitik atera da 007 upelean. Gero orbitan jarri duzue upel koete baten bidez ordu batean puntuan. Zein da haren ibilbidea eta jomuga? Sekula ez dut esango. Egizun nahi duzuna, kroko? Nobeto pentsatutan, eskaera horriari begiradatxoa emango diotea zer dioen. Tira, eta zintzen upelura. 007! Emaitazu! 007 upela, bidalketa berezia, funki kongi emateko. Hondartza. Ederki soldaduok, prestatu hondartzara abiatzeko! Kopainia, ekin martxari! Bat, bi! Batetik bestera miatu dugu hondartza eta ez dugu upelik ikusi. Zer egingo dugu orain, Donkey Kong? Gauza bakarrak eratzen zaigu ba. Funkiri bisitatxoa egitea. Oso goze naiz. Horrantzaude! Banana! Erantzun! Kaixo, zer moduz lagunok, itxaron hor, bere ala jaitsiko naiz. Zertan zabiltza? Nire asmakuntza berrian lanean. Begira, telebista zaleen gurutzea. Mundiala! Bananarik badaukazu, gozeak dago. Utzi banana kontuak baina honelako unelarri batean. Arazoak ditugu, arazo larriak, Funky. Barkatu lagun, banana upela jasotzeko eguna zen gaur, baina upela utxik iritsi da. Ederra egin didaten. Zaude une batean, upela esan duzu? Zenbakirik baltzeukan upelak? Ez hoxe, 2 eta 7 baino ez. 007 eta nondako? Nire ez didate zirida sartuko aizue, bueltan bidali dut. Ez, Blusterren eskuetan dago berriro. Ez lagun, Blusterrek ez dauka. Zera, ez aldiozu? Ni egan nindoan eta sekulako egun zoragarria zegoen mundiala. Akrobazia txiki bat egiteko ezin hobea eta upelak alde egin dit. Erori egin zaizu? Lasaitu badakitetan ondagoen mendizurien gainean gertatu da. Ez, mendizuriak? Antxe bizida Eddie Yeti ankerra. Heldu ondo lagunok. Ikaragarria, Funky! Gozoa izan da gero, oso gozoa! Bai, zirte do zert egin behar da hemen, ez da? Oso ondo, tximino baldarrok. Eraman nazazue kokoa dagoen tokira. Gero tximino iletsu honek bere lana egingo du. Tira ba, hause da lekua. Upela inguru honetan dago non bai. Zuk itxoin hemen eta guk bilatuko dugu. Ez ezin dut, nire bananen bila joan beharra daukalden, bailen. Ze izan da hori? Oia ba! Eddie Yeti ankerra, ia ez dutan eukan. Entzun, zer da hori? Horra, hor koko bazulo horretatik dator. Naiz eta upela ondo egurtu, edik berak ere ezin apurtu. Ara lagun, gure upela aurkitu duzu. Nola duzu ba izena? Edi. Eddie! Bai, Eddie. Yeti ankerrak bezala. Okerralakoa, ezera, Edi, Yeti jauna. Hori gure upela da. Olain hartu eta hemendik alde egingo dugu, konforme? Ez, Edi buruan jo du zerutik eroritako upelak, neurea da. Ederki, zuretzat upela. Guk barruan dagoena nahi dugu. Neurea da, osorik neurea. Hori da beraz, Eddie Yeti? Aha, eta kristalezko kokoa dauka.
Hantxe, hantxe! Aizu, Edi, itzuli! Aizu, Edi, egin tratua? Ema eguzu upela eta guk zuri... Sua! Sua? Horixe baluzatu eskua! Upela eman ezkero, to, pospolua! Honek zu egiten du, ta zuak argia! Berotuko dizune guan ipurdia! Argia? Egia, aukera garbia! Zutan erreko duzu olio nahi zerbia! Herbia? Osorik nahi zerdia! Egizu babarre, ez izan aserre... Degigun tratua, Edi, traturik egingo dugu. Degigun tratua, Edi, traturik egingo dugu. Ta nola egin behar dut honekin argia? Ba mugitu, astindut eman igurtzia! Bai asmakuntza handia. Zua, beroa, argia. Edik eskerrak ematen dizkizue. Ez horregatik! Tira, orain emango diguzu pela? Tori ba! Aizu, Edi, zergatik deitzen dizute Yeti ankerra? Ez dakit. Ai, ai! Horregatik deitzen diote Yeti ankerra! Lortu dugu laguntxo! Oraindik ez? Kokoa! Ez kezkatu ergelok. Kokoa salbu dago nire eskuetan. Kaixo, ze modu zorbean? Bluster! Atera gaitzazu hemendik, mesedez! Ez dut horrelakorik egingo. Kokoa bueltan eraman beharra daukat. Eroi bihurtuko naiz, eta nire ametxetako gorilarekin bazkalduko dut azkenean. Kandirekin. Galdi! Emaiguzu kristalezko kokoa! Ez da pentsatu ere. Krokok, prestatu, apuntatu! Beno ba, Antoni. Ederki, horrela ez dut esan beharko zu! Baina zi! Nahikoa da muskarbabok urten olako! Geldi! Gelditzeko esan du? Zu esan duela ulertu dut. Zu esan dudanean, enuen esan nahi zu! Itxitanago, eta gainera zertarako hau guztia. Laster krokoputzek upel satelite supertxoniko berria edukiko du, eta ni narrastien zarretxean utziko nau. Zer gertatzen da hor goian? Ez dakit, baina krokoak eta jatunak daude. Beraz, krokoputz ez da oso urrun ibiliko. Badakizu zein den hilearen alde txarra? Bai, asko jata ere, ordu erdi geroago berriz ere gozen zarela. Nire banana tupea! Upela! Upela? Edirena da upela, ediren eskuetan berriro. Edi, upela garrantzi handia du Kongo-Bongoren etorkizunerako. Noiz ulertuko duzu? Ni Edi Yeti ankerra. Edi Yeti honek neure honetik ateratzen hau. Ne bada zer egingo dut orain, kokoa eramango niola agindu nion maiestateari. Nireak egin du. Akabo nire asmoak. Badakit, krokoi egotziko dieterrua. Arrapio garungabe ergelok, nola utzi nauzue bakarrik garaipenaren orduan! Garaipenaren ordua baina zen ere. Aztu mainak eta itzakiak, merezi duzuena jasoko duzue. Hasi martxan! Bat, bi, hiru, lau! Bat, bi, hiru, lau! Bat, bi, hiru, lau! Nondik joango gara? Zoa zu hortik, eta ni hortik joango naiz. Zer da hori? Uste dut hortik datorrela? Edi da! Korri! Trena dator! Trena? Hemen dator! Koko eta guzti, handoa! Tira baklump, nire satelite supertsonikoa amaituta dago. Faltan dudan bakarra energiturria da. Non dago kokoa? Ederki, zera, jauna, beroren gorentasuna. Tira, esan nahi dudana da, zera, tropak bakarrik utzi ninduela, oso egoera kaskarrean geratu nintzen etxaiaren mehatxupean, Edi Yeti anker beldurgarriaren aurrean, eta...
Ai, ama, hau gaizki baino gaizkiago geratuko da nire kurrikulumean. Krokoek irabazte! Klump, zer da hau? Tire horixe azaldu nahi nuen, kristalezko kokoa upelaren barruan dagoela. Azkenean, energi iturria. Beti espero izan dudan unea, lotu kokoa upelari. Hemendik aurrera satelite horrek nire begien eginkizuna beteko du. Horren bitartez, kongo-bongo osoa zainduan izango dut, eta guztien nagusi izango naiz. Ez! Krokoputzen lantegian gaude! Eta orain, denok basamortura. Satelite orbitan jarri behar dugu! Zer egin behar dugu orain? Krokoputzek kokoa orbitan jartzen baldin badu, gureak egin du! Akabo bananak! Akabo bananak! Eta akabo bananak! Akabo bananak? Bara, bagoaz! Hauxe da nire garaipenaren ordua. Minutu bat jaurtiketarako! Garbitu jaurtigunea! Gelditu atzerako kontaketa! Zer raio egiten ari dira hemen hartaburuten teloiek? Ez gelditu! Ekin atzerako kontaketari! Eta rapaitza zuek tximino iletsuok! Nik koko hartuko dut eta zuk aurre egiezu! Ederki laguntxo! Banana zarta! Ona kristalezko kokoa! Eskuratu dut, Donkey Kong! Goazen ba! Koko hartu eta badoaz! Bosta jola, utzi ezu joaten. Kokoa zeinura gabe nire satelitea ineratu egingo da. Begira zen bagailuari. Ara, ordezko energi iturria daukat. Banekien ezin nintekela zuetaz fida. Aireratu. Zer? Nire satelitea? Ze gertatu da, ikusgarria izan ta gero. Baina uste dut nire zerbitzuak beharko dituzula oraindik ere. Sabotajea izan da. Ikusiko duzu, rabion hartagarri makurrek. Geldion, negarrantzi guindariako Eskerrak berriz hemen dagoen, dagokion lekuan. Aizu, Kranki, kokoa gordetzeko leku ziurragoa aurkitu behar duzu. Ez, makina sendo hau daukadan artean, inortzok ere ez dit aurre egingo. Zuk baino makila sendoagoa daukana agertzen ez bada, ez da? Neu naiz, Edi! Edi,